Kaixo, Arantxa naiz, eta Laboral Kutxako bezeroa naiz. Orain dela gutxi, alta ematen ikasi genuen, online bankaren abantailei etekin guztia ateratzeko. Gaur berriz, oinarrizko aukera interesgarri bat landuko dugu. Kontuen eta txartelen mugimenduak kontsultatzea. Eta zergatik da interesgarria? Ba pentsatu bidaia bat egiten ari zeatela eta nahi duzue jakin ea pentsioa sartu dizueten. Edo hilaren amaiera dela eta nahi duzue jakin kreditu txartelarekin zenbat gastatu duzuen kutxazainera joan gabe. Ba gaurtik aurrera datu horiez gain beste gauza asko jakin ahal izango dugu eta gainera ordutegi menpe egon gabe edo bulegorik gertu izan gabe. Goazen ba, hasteko online bankan sartuko gara. Oso erresa da. Google ireki, Laboral Kutxa idatzi, bilatu eta loturan klik egin. Horrela, Laboral Kutxaren orrialde nagusira iritsiko gara. Eta bertan, online bankan sartzeko panela aurkituko dugu beti. Erabiltzailea eta sarbide gakoa sartu. Agian, pasahitza gorde nahi duzuen galdetuko dizue nabigatzaileak. Nik segurtasunengatik ezetz esango diot. Eta listo, barruan gaude. Errez erreza da, dena den gogoratu, gakoa ahazten badegu edo zalantzaren bat sortzen bazaigu, Super LKren 900 555 900 doako telefono zenbakira deitu eta norbaitek lagunduko digu kezkak argitzen. Beraz, hauxe da online bankaren orrialde nagusia. Aurreko bideoa ikusi bazenuten, gogoan izango duzue agertzen diren lehen datuak gure kontuen eta txartelen posizio guztiak direla. Eta saldoak ere bai. Hementxe dituzue. Orain, mugimenduak ikusi nahi ditugu. Adibidez, nere kontu nagusiarenak ordainagiri guztiak helbideratuta ditudan kontuarena. Bertan klik egin. Eta hementxe daude kontu honetako azken mugimendu guzti guztiak. Hemen ikusten ditut sarrerak berdez eta ordainketak granatez. Eta kurtsorea ikur hauen gainean kokatzen badut, eragiketa bakoitzean azalpen txiki bat agertzen zait, azpian hain justu. Eta ikus dezaket halaber, mugimendu batek informazio gehigarria badu gezitxo bat agertzen dela. Bertan klik egin ezkero, informazio ikus dezaket eta baita PDF-an deskargatu ere. Hemen klik egin da. Erlaitz hau hemen goian sakatuz ixten da. Eta bukatzeko, hemen bilatzaile bat ageri da. Horren bidez, bilaketak egin ditzaket, daten edo kontzeptuen arabera. Eskuinean mugimenduak deskargatzeko aukera dugu edo zuzenean inprimatzekoa. Oso ondo, ezta? Hemen informazio guzti guztia daukat eskura. Kontsultatzea, iragazi, deskargatu egin dezaket. Ba bikain, ikus dezagun orain txartelen atala. Hasierara itzultzeko posizio guztiak atalean egingo dut klik. Eta kontuaren mugimenduak ikusteko egin dugun moduan, orain txartelarekin egingo dugu. Klik egin. Eta hementxe daude. Aurrena nire txartela ikusten dut, eta egungo saldoa eta hilean gastatu dudana. Oso interesgarria iruditzen zait txartelarekin gastatzen dudana kontrolatzeko. Hemen behean berriz kontuenaren antzeko panel bat dago. Eragiketaren data, saltokia, eragiketa mota, erosketa edo kutxazaineko diru ateratzea, zenbatekoa, eta Eragiketa batean klik egiten badut, zer pasatuko da? Hara, informazio gehigarria azaltzen da, eta mapa bat, erosketa nun egin nuen jakiteko. Gainera, oharrak idazteko aukera ere ematen du. Hau ere primeran dago, ezta? Zenbat aldiz gertatu zaigu mugimenduak begiratu eta gogoan ez dugun erosketan bat agertzea. Argibide hauekin ez dago galtzerik. Orain, hemen klik egin eta erlaitza itxiko dut. Hara, hemen goian ere mugimendu bilatzailea dago eta mugimenduak deskargatzeko edo inprimatzeko aukera dut, kontuetan bezala. Hementxe utziko dugu eta beti bezala saioa ixteko goian eskuinean agertzen den botoian sakatuko dugu. Saioa modu seguruan itxi dugula berresten digun mezua agertu arte itxoin. Eta kito! Gaur, informazio interesgarri mordoa nola eskuratu ikasi dugu. Bulegora joan beharrik gabe, hondartzan egongo bagina bezala. Espero dut bideo hau gustatu izana eta hurrengo bideoak ikustera animatu nahi zaituztet. Gure online bankako aukerak ahalik eta gehien aprobetxatzen ikasiko dugu eta.